Eta gero, eskolara joan zinen zu? Ni? Nungo eskoletara? Abaino, nibilitzi ni. Eta, zerako izen zen eskola? Eskola? Laro eman lago nibiltzi egiten eskolan goineak. Udaletxe bakizu duen baino, aurdu eskoli izena. Da behien eguen ospitela. Ospitela zatutzina, bueno, ospitela bai. Irulo zarra dute ziren da baixe. Da antxe, laro gai bat lagun, maixo bat dago. Maixo ezelan zan, bueno, frankisti, baina franko baina ondizio esan da orduen, bera. Da gareko beti, holan, kuartotxo bat dute zan da, sartu entxe gaztiek, gazti sartu entxe, da ba, Padre nuestro, hoxe errezetan entxeik, egon, hartxeik kesi pixkat, da gero, Gazteluko Federico zatutzina, Federico Iturrietxagarria, zara maixua. Bai. Horra, kakaurozko albuen, atxeundiz bada bartan albuen. Bai. Antxe, zera partikular ibidea egin. Dilen patek genuen, 10 horreko. Ordu temporan, 10 horreko. Hasi ginen, Jose izun diezetuzu. Bai. Habe bai, da beste 3 abainokoe, parate, 4 euro, 6 euro tortezi, matizenetik beste 2 euro, da hortxe eskolia, motuzko norruxeik, da ikesi egin apurrentz, hortxe ikesi egin. Hori be, abainoko maizu zarrak, da beste izan zanak, Durgun arkatu zana, Azpiroz. Hori, haren hainke maizu izan zeri ematezenien, da horre sartutzien kekie, hori Federico izatutzien. Da etorri zen inspektore bi, da, bueno, zarratu itzien. Zer pasatu ya con Federico? Hari, zarratu itzien eskoli, eta bakero, egon zen, hierri pari, eta gero junzan, usurbilera horra junzan, eta gero horre, tremidan doina, jauzi da hilin zan itxuri, ez dakiz inope zelan zatu zen. Baina, bera maizu izen zen gerra horretik bai, ez da? Eta gero, ez totzien itzin maizu izaten... Zer egin bozan, Bilboko eskolapioz ez da gizeran zen. Bilbon bozan, zer egin eskola mentxet, Bilbon beha. Horretik, Bai. Zeran zen, nazionalisti izan abe, ondize, eta gara, bakizu hor duena nazionalistak eta... Da, akorotenaz, leheko torri zen inspektore bat. Da, maizu gerak etutzen, leheko zelako letri egin dute, gero zela nahi egin dute, aztu zuetzen, da, zera... Ondo hartabana, ondo, zuten ezer zen. Handi gurtien, torri zen, inspektorien jefi ezala eta biote du bat, berbe egiten betzen etxi. Berrota ez zen da, le voy a meter, no sé, a la cárcel, no sé qué, no sé cuántos, Acabo, fuera. Eber dien emotaban, neskak, biste ordu bete motutzien eskoli, eta kabie, pagat izatutzien bat, modernizti zen, harek emotaban dibukue, biherri nabixen zarra gaztea motutzien. Dana, bera, zarratu zen, akabo. Atzeneako, oetak gomenen, oetak eta izan bat gomenen eskolara emtien ginen, azten nien. Maixo horazan, erakusten bantxak, harek dibizinuak eta konmakile, erakusten duzuen, baina ondo, maixo horazan hori, erakusten, ona, baina, orduan makixu, orduan ezaben haintxenea, nogantxa makixu orduan, jabaino honga, eta hori maixu zarra zan, aintamentu da bierretxa honarek, aintamentu da bai. Alejandro Kamara, izena, haren seme bat, gerran izan gero, pentsu. Da, abainoko zerien, kanpusatuen onzaren zerien, hanbe izena da bitaban. Zer frentien izan, frankistekin izan frentien, ez da? Ba, frankistan bizi izan maizu, burgozko izan izetez. Andria, euken orduinatik goratxuan, zendoino arriba esatutzina, arriba, tango izan Andria horrena. Izoldo orduinan honetxen, eta han ezetuna nik haren errezea, onko izan, paseri punta baten hemen,